Egun da ongi etorri, Beasaingo idazlehiaketaren sari banaketa ekitaldira. Aurtengoa 32. eta liburuaren egunarekin batera ospatzekoa da, ezta? Hainbeste ikasle, sortzaile eta etorkizuneko idazle gai hemen izatea. Eta ondo egindako lanak bere emaitzak ematen ditunez, eta horretara etorriko zinetenez, sariak banatzen hasiko gea, txikien mailatik hasita, eta txikien mailako sariak Leire Artola alkateak banatuko ditu, eta sariak banatzen hasi aurretik, hitz batzuk eskainiko dizkigu. Eskerrik asko, Irati eta Ekaitz. Eguerdion eta ongi etorriak idazlehiaketa sari banaketa honetara. Beasaingo idazlehiaketak 1989 urtean sortu zenetik gaurdaino, lortu du bazkenean Goierriko eta Beasaingo herritarren artean bere lekua. Azkenean euskarazko sormena sustatzeko helburuarekin sortu zen eta urteak pasala helburu berarekin jarraitzen du. Nire aldetik, eskerrik beroenak eman nahi nizkieke eragile guztiei, izan ikasle, irakasle, epaimaikide guztiei, guzti hau posible egiten dutelako, eta 32. edizio hontara iritsi garen honetan, aurrekoak ere posible egin, eta hemendik aurrera ere hala izaten jarraitzen posible egingo dutelako. Gaur hemen igartzan gaude, Beasaindarron nortasunaren gotorlekua da, eta idazlehiaketa honek ere badu bere nortasuna. Izan ere, euskera komunikazio tresna izanik, sormena sustatu eta sormena du bere muinean. Beraz, hemen zaudeten guztiok irabazle izan zerate, baina nik ere eskertu nahi nieke parte hartzaile guztiei. Azken finean, nolabait lehiaketa honetan parte hartzeko helburuarekin, bere boligrafoa, bere bolaluma eta burua dantzan jarri dutelako, eta euskarari bere aletxoa eskaini dielako, euskara gure hizkuntza ilezkor izaten jarraitu dezan. Besterik gabe, mila esker eta pasatuko gara sari banaketara, eta gaurkoan maskararik gabe eta jende artean gozatuko dugu. Eskerrik asko, Leire, eta poliki-poliki sariak banatzen hasiko gea, esan inork bere testu zatiren bat edo bertsoren bat edo eskaini nahiko baligu, aukera izango duela mikrofonotik kantatu edo irakurtzekoa. Eta sariak banatzen hasiko gea, txikienetik hasita, F mailako sariak banatuko ditugu, E eta F mailetan, epaimaiko lanetan, Maider Agirre Gurrutxaga, Iñigo Perez Mujika eta Ekaitz Goikoetxe Asurabarrena izan gara, eta hauek dira sarituak F mailan. F mailan, 2012 eta 2013 urteetan jaiotakoek hartu dute parte. Lehenengo 3 aipamen sariak banatuko ditugu, eta aipamen sarietako bat irabazi duen lana, Iesaldia da eta egilea Eider Rodríguez Parra. Hemen bada, etorri Eider. Ez dago. Helaraziko diogu, saria. Bere ordez jasoko du, oso ondo. Beste aipamen sari bat merezi izan du, Lehorretik itsasora idazlana idatzi duen Maili Lizarazu Insaustik. Eta 3. aipamen saria, Izarri eskor txikiak dira txoritegiko altxorrak. Egilea Itxaso Saralegi Arzeluz. Argazkia, etorri.
Hirugarren saria Mikel Afrikan idazlanarentzat. Egilea Amets Elorza Letamendia. Bigarren saria Kalifaren Sugarra. Erlantz Furundarena Agirre. Ez dago. Helaraziko diogu saria. Eta lehenengo saria, Ilargi Perez Ormazabalek irabazi du Denok ezberdina gara lanarekin.